Raga, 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 muffin, draga, draga. Bo, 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 boom, draga, draga. Draga, muffin, draga, draga. Draga, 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 muffin, draga, draga. Let's get some music going here, folks. Guasen, Sermolu Saudete, Ongietorri, Skoten Klasea, Sermolu Saudete Lagunak, Ongi Esperacendut, Ongi Esperodut, Sermolu Seider, en Sundidasu, Baya la es, Barkatu, Betty es Dakit. Kaixo, urte berrion, Eider. Urte berrion, zer moduz? Berdin. Zer moduz, dena? Ondo? Ondo pasatu du urte berrion? Zure urte berrion? Espero dut? Non dago esto. Ondo espero dut. Eta ikasi naute bai nahiko ongi oso ondo. Ikasi zerbait berria mientras preparo el joko. El joko urteko joko. Guase, a ver esto. A ver cómo funciona esto. Guasen. Guasen. Bueno, ahora nire lehen zuzenean, urteko zuzenean. Eta joku bat egingo dugu elkarrekin. Oraintxe, azteko ari gara argazkiarekin. Euskal Herriko herriak. Zergatik ez. Baina goazen. Ikusiko gara. Scott, txapela gaizki ipini du. Zer moduz lagunak. Zer moduz denak. Ondo, espero dut. Goazen. Eta ikusiko gara, eso de txamponak. Urte berri ontzo bako, zer moduz. Ez dakit nola. Egingo aldugu. Content size, no, nice and small. Extended chat, yeah. Zer moduz, urte berrion. Got it. Joins and likes from viewers at certain gift levels. Let's just get it, go. Guasen. Key viewers. Oso ondo. Zer moduz, askatuta. Gori Euskadi askatuta, esan dut Fernanda. Bai, partekatu nire live mesedez, hau da nire urteko lehen direktua. Eta posten naiz zuen ikusteaz. Goazen, hasten ari gara urteari. Eta zergatik ez joko bate egiteko dugu elkarrekin. Eta bai, zer gehiago. Eskerik asko, Nikol. Urte berrion, Joseba. Non gozara zu, Joseba, berriro. Barkatu, ez dut gogoratu. Ez dut gogoratzen. Hau da nire soinuak. Non dago nire sound effects. Urte berri on. Lagunak. Urte freaking berri on. Let me close this really fast. Hemen dago. Hori da. Urte berri on.
Bai. Oda nire jokoa. Lagundu mesedez, deba oso ondo, oso polita da. Ezagutzen dut. Oso irri polita da. Bai. Debara joan nintzen duela hilabete. Eta gero mutriku joan nintzen. Gero mutrikura joan nintzen. Eta oso herri politak dira. Deba eta mutriku. Oso ondo. Jarraitu nazazu mesedez nire euskara ikasten laguntzeko. Laster joko bat egiteko dugu elkarrekin. Urte asterako. Urte astera. Bueno, a ver esto. Non dagoen. Sources. Non dago nire scenes. Presaudete. Laster hasiko dugu. Hemen dago Google Chrome. Hola, zer da hau. Herriak. I think that's right. Apply. S. Bai? Hala S. No. I'm just setting if I'm pixkanaka barkatu. Ikusten dut nire joko. Eta pixka bat. Euskaurde bat da, Oñati eta Bergara daudenak. Bai. Oñati ez dut ezagutzen, baina ikusi nahi dut. No, that's not it. Ondago. Add source. Hemen dago. Display window capture. Hori da. Hemen dago. Hori da. Yes. Yes, guys. Now we're cooking with fire. Nire argazkia order bring to the front. Hori da. Yes. Okay. Guazen, HBD. Zer da, oh, happy birthday 2025. Hori da, happy birthday 2025. Hemen gaude. Azteko. Zergatik ez. Alright, I think I've got this figured out, guys. Estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Ego mendebaldekoa naiz, estatu batuetako ego mendebaldean naiz. Mexiko berrikoan jaio nintzen, baina, yeah, Happy New Year is better. But it's kind of funny to say Happy Birthday 2025, as if it were a person. I see what you did there. Baina bai. Eta zer gehiago. Okay. Lehen herria, prest zaudete? Don't look at this. Don't look at this. Don't look at this. I have to hide it. Non dago. Okay. Lehen herria, prest zaudete? Non dago nire. Hemen dago. Galdeti bat. Zer herri. Zer Okay. Lagundu mesedez. Yeah, horatxi ez. Lasai, lasai. Zer deitzen da herri hau? Zein deitzen da herri hau? Erraza da. Presaudete? Erraza izango da. Ziur.
Boom. Nola izena du. Zein deitzen da. Zein deitzen da herri hau. Badakizu? Bai ala ez. Let's make this bigger too so you can see the names of all the other cities. Hori da. Nola deitzen da herri hau. Hori da. Nola deitzen da herri hau. Nor lehenengo ez da Lekeitio. Joseba. Ez da Lekeitio, Joseba, goazen. Ez da Mutriku. Joseba. Joseba, zuri herria da. Hori da. Deba da. Joseba. Zer pasatu dut. Zurekin. Zu ez da Denebakoa zara? Zu ez zara Denebakoa? Noski. Deba da. Ez duzu ezagutzen zuri herria? Lasai, lasai. Argazki pixka bat erraroa ez dakit. Baina oso ondo Sobako ezagutzen duzu. Eskerrik asko berriro. Eskerrik asko etortzeagatik denak. Jokatzen ari gara. Argazki bat jarri dut eta gero, jarriko dut, eta gero, zuek, nola esan, asmatuko duzue, adibinar. Nola esaten da adibinar, barkatu. Ez dut gogoratzen. Let me fix my light here, guys. It's a little weird. There we go. Beto, bai, pixka bat. Asmatuko, bai. Argazki bat jarriko dut eta zuek asmatuko duzue. Kaixo hasi, Deba da, bai. Hau da Debi, baina Joseba lehenengoa da. Osondo. Joseba, punto bat zuentzat. Sorry guys, I need to get another screen because there's not enough space on this screen. This was the last game. Sobako. Deba. Punto bat zuetzat. Guasen beriro. Let me close this because that's just not working for me. Kaixo hasi, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko bihotzen emateagatik, Sobako. Urrengoa, presaudete? Nola deitzen da herri hau? Baina kontuz, oso erraza da. Oso erraza da. Presta behar duzue. Izan duzue. Nola izena, nola zein herria da, nola deitzen da. Hori da Sobako, oso ondo Sobako, erraza da. Bai, polita da, ez da? Badakizu non dagoen Bilbon, Alizarrian ondoan dago, imaginatzen dut. Baina ez naiz ziur. Lagunak! Nire anaia hemen dago nirekin. Zuzenean, Stuart izena du. Stuart! Non dago, non zaude Stuart. Nire anaiak Stuart izena du.
Eta ikusi du zure izena non dago. Eta hemen dago, Chicago. Begira, hau da nire anaia Stuart. Nire nola esaten da txikiagoa ni baino. Hi Stuart, sobaka izena du. Hey Stuart, hey Stuart. Anai txikiagoa, hori da. You're my anai chikiagua da, my younger brother. Doesn't mean anal, it means anai chikia. Anaya chikia. Stuart. Also, what's up? Yeah, some people speak English here, but yeah. Hau da nire euskerako klasea mintza praktika. Eta nire anaia ez dut ezagutzen euskeraz. Horregatik lagundu behar diogu. Lagundu beharko diogu. Euskerarekin. Bai barkatu. Ez, lasai. Oso ondo, sobako. Punto zuretzat Bilbo. Oops, sobako. Let's get you up here. Good job. I'm still working this out. Sobako. Bilbo. Osondo. Stuart, follow me, please. My brother, please follow me. I guess I'm not supposed to say that, but do it anyway. Stuartek bal daki euskararik? Ez. Eskerik asko jarraitzeagatik nire anaia txikiagoa. Ez daukat, ez daki euskararik. They're asking if you know how to speak euskara, Stuart. Hasi galdetzen ari da. Baina ez daki barkatu. Agian etorkizunean, baina oraindik ez. Yeah, see, no. English is no. Esan algo. Eskerik asko, Goth. Cream. Gothic's Dream, 1, 2, 3, 4, 5. Eskerik asko, oparengatik. Bueno, presaudete horrengo herria. Nola esaten da, are you ready for the next picture? Are you ready? Argazki horrengo argazkia presaudete. Eskerik asko. Older nagusia, bye. Nia, bye. Habla castellano, Stuart, eta ingles ere bai. Presaudete urrengo argazkirako. Okay. Presaudete urrengo argazkirako. Presaudete. Hey, Jon, eskerik asko, Jon. Argazkirako, baina sardia ondo. Bai. Argazkirako. Presaudete urrengo argazkirako. Okay, then. She asked for it. Eskerik asko oparengatik, Gothic Dreams. Goazen. Nola deitzen da herri hau. Nola deitzen da. Badakizue. Ez da Oreo. Crap. Put this down here. There we go. Ez da Oreo. Goazen. Eskerik asko eusklip ni jarraitzeagatik. Jarraitu nazazu eta partekatu nire live. Ez da getaian. Mantza sekak. Jarraitu mesedez nire euskara ikasten laguntzeko. Elantzobe. Ah, bai! Oso ondo, kalbo! Oso ondo, galdera bat dut, Pike, zuere bai. Oso ondo, baina kalbo lehenengoa izan da. Baina kalbo, jarraitu naute? Punto bat nahi duzu, jarraitu naute mesedez.
Jarraitu naute, kalbo? Hori da, eskerik asko. Goazen, punto bat zuetzat. Hemen dago, kalbo. Oso no, eskerik asko parengatik. You guys, my brother, sobako, eskerik asko. Elantxobe. Oso ondo. Eskerik asko, Gothic Dreams, 1, 2, 3, 4, 5. Eskerik asko, Anaya. Parengatik. Keep them coming. Tap, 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 tap. Goazen. Give me those gifts. I'm working hard to make you guys happy. Elantxeboko portua da, bai, hori da. Jarraitu nazatzu, mesedes. Nire euskera ikasten laguntzeko. Bueno. Urrengo, where is it? I gotta memorize this. Ez da, non dago. Okay. Presaudete urrengo argazkirako. Okay, argazkirako. Presaudete urrengo argazkirako. Ezagutzen duzu ondaurroa? Bai, noski, oso polita da. Ez dut ezagutzen benetan bizitzan, baina eskerik asko maitasunaren zart nire anaia. Ez dut ezagutzen benetan, bizitzan benetan, baina ikusi argazki bat ondarroako argazki bat ikusi dut eta oso herri polita da nahiago uste dut. Bai. Baina egun batean ondoarra joan nahi dut. Joan nahi dut. Baina oraindik ez dut ezagutzen, lasai. Okay, presaudete urrengo argazkirako goazen. Ez duzu pertsona ezagutzen. Pertsona hori da, eskerik asko, Pike. Pike? Benetan zu Pike zara? Oso fanboy nice. Pike! Oh, Pike, kapalduna zara! Eskerik asko 2010. Oso polita izan da South African. Oso ondo. Ez duzu pertsonan ezagutzen? Bai, goazen. Urrengo argazkia. Rentzat. Nola deitzen da herri hau? Zaila da? Bai ala ez. Nola deitzen da herri hau? Goazen. Put my headphones on so I can hear what you guys are hearing. Is this not plugged in? How dare I? Bueno, dang it. Ez da HP, ez da gitaria, ez da atxondo. Zaila da, ez da? Herri oso txikia da. Ez da Urkiola. Urkiola santutegia da? Ez da Altsasu. Oñati, aizkorri, ez. Pixka bat zaila da. Eskerrik asko Gothic Dreams 1, 2, 3, 4, 5. Oparengatik. Eskerrik asko anaia txikiagoa dedoengatik. Mia esker. Zaila da? Ez da Altsasu? Let's check this out. No thanks. What is going on? Got it. Barkatu. Alsasua. Ez da Alsasua. Ea izan. Ez da Ea. Alsasua.
Ez da ea, guys. Zaila da, barkatu. No, herria. Oh, da ea. Baina ez da ea. Bueno. Izena erderaz da. Ez dakit, baina... argazki aurkitu ditut, nola izena da. Euskal Herriko websiten. Arrantzazu ez. Ez da Arrantzazu. Do you guys give up? Nola esaten da, do you guys give up? Traductor. A ver, do you give up? Do you guys give up? Amore eman alduzue? Bai, errenditu egin zarete. Hori da, errenditu egin zarete? I gotta write that down. Oso polita da. Errite? Ondago. Errenditu egin zarete? Do you guys give up? Herri hau Abadiño. Abesti hauek Abadiño izena du. Amore eman, bai. Amore emate deu. Errenditu etziok ondo esan da. Ez da? Nik ez dakit. Zer usten duzue. Zein hobeto. Eskerik asko, parengatik eman. Oi, ez da Abadiño, Urkiolako santutegia da, abai? Ikusiko gara. Nola izena du? Lagundu nire, zuzendu nire akatsak, mesedez, lagunak. Oi, ez da Abadiño, Urkiolako santuategi. Bai. Errazoa dauzkazue. Nor lehenengo izan da. Urkiolako santutegia da. Bai, zuzenean. Nork izan du lehenengoa Urkiolako santutegia. Puntu bat. Ordon ez da herria, ez du kontatzen? No, kontatzen. Kontatzen da, zergatik ez santuegia da. Lasai. Markel, Kerman, nor izan da. Nik izan dut Urkiola baina Markelen santutegia. This is gonna get tricky, you guys. Sobako. Punto bat zuetzat, eta Markel punto bat zuetzat. Bi puntu, zergatik ez. Eman puntua emark. Bueno. Good sport, Sobako. Oso ondo, Markel. Nola izena du? Urkiolako. Oso ondo. Begira. Hemen dago. Urkiolako. Good job, guys. Oso ondo. Get this guy a little bit bigger. Hori da. Yes. Okay. Oso ondo. Begira. Good sports. Gara. Good sports ora. Good job. Oso ondo. Urkiola da, bai. Zen baina. Prest zaudete hurrengo argazkiako? Goazen! A ver. Okay.
Agian erraza da, ez dakit, baina goazen. Hemen dago. Ok, presaudete hemen dago. Nola deitzen da bestia or herri hau? Gosh, I wish I could get this bigger. Ez da Usurbil. Ez da Aizarnazabal. Aduna oso ondo Sobako. Aduna da. Hori da. Zu askarra, zu horre, I always forget that word. Beti gogor, tu dut itza fuerte. Tú eres muy fuerte con este juego. I should write that down too. Aduna da, oso ondo. Sobako. Let's get some dance music up in here. Guasen. Ex Shakarra. Nire Laguna ex Shakarra. Guasen. Let's get some ex Shakarra radio up in here. Skerikasku Gothic Dreams a Parengati. Ez dit usten komentario batzuk hartzen. Sobakok geu guezerren ordu asko ematen dituela dirudi. Bai. Ez dut ulertu, barkatu. Zer dau. Seems to spend a lot of time on Google. GeoGuessr, bai. Benetan, Sobako, ordu asko ematen GeoGuessrren pasatzen duzu, bai ala ez. Ba, dirudi bai. Oi, zer da, jajaja, Google Mapsa? Google Mapsen jolas bat bezala. Orain badakizu, Zergatik Sobako 3 aldiz agertzen da. Horregatik, asmatu du 3 aldiz zuzene lehenengoa. Jokatzen ari gara. Joko hau nik argazki, Euskal Herriko argazki jarrituko dut eta zuek asmatu behar duzu. Ulertu duzu, baina lehenengo jarraitu nazazue. Mesedez, jarraitu nazazu nire euskara laguntzen jarraitzeko TikToken. Horregatik ez duzu I don't know how to say that. If you don't follow me, you don't get a point. That's the rule of my game. Okay. Eskerik asko mai. Ni jarraitzeagatik. Mia esker. Eta lagunak, partekatu nire live. Zure lagunarekin. Zergatik ez. Hau da 2025. 2025 gaude. Zergatik ez. Jokatzen ari gara. Lan eus daukagu. Horregatik, zergatik ez. Eskerik asko Markel. Partekatu nire live Markel bezala. Ezagutzen dut, bai. Aduna Tolosaldekoa delako. Ez duzu jolasaren mamia hartuko, you won't get the point, haren itzulpena da. Sorry. Nire lagun batek handauka kuadria. Bai? Non, aduna? Grabatzen ari naiz, nire abestiak grabatzen ari naiz Elkar Estudioan, eta Elkar Estudioan adunan dago, adunako poligonon dago. Horregatik ezagutzen dut aduna. Oso herri txiki eta polita da, laguna albizturkoa da, Oso ondo.
Albiztucura es como catorro que habla mucho de gente. Albiztucura. Albizturco Eriada Barkatu. Eribata. Albiztura. Orida. Barkatu. Ez dut ulertu. Itzuli ez dut ona itzultzen. Baina. Begira, nire anaia nire lehen jarraitzaia oso txamponak eman dit. Eskerik asko dizkit. Eskerik asko nire anaia txikiagoa. Stuart izena du. Jarraitua nire anaiari. Mesedez, Stuart izena du. Go follow my bro. His name's Stuart A. Zuniga, begira. Zuniga zure bere izena ere bai. Jarraitu, nola esaten da, follow him, please. Go follow him, please. Follow him, please. Jarraitu follow him. Eskerrik asko etortzeagatik, Adriana la vegana. Zer moduz. Bueno, presaudete urrengo argazkiako. Awesome. Let's do this, guys. Let's keep this party going. Let's keep it going. Errazada. Ziur. Nola deitzen da herri hau. Hori da, Sobako! Azkarragua zara, azkarregi zara. Nobody else is having fun. Baina oso ondo zuretzat, ha? Pon gure kaiola. Awesome. Asko gustatzen zait. Abestio. Donostian bizi naiz. Baina estatu batuarra naiz. Oso ondo. Eskerrik asko ni jarraitzeagatik, Javi. Jarraitu nazazue laguna, estatu batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz. Donostian bizi naiz, duela urte bete etorri nintzen euskara herrira, euskara ikastera. Eskerrik asko nahi peludo. Ni jarraitzea eskerrik asko Romeo Santos Lauro Geita bat. Zergatik Lauro Beita bat. Lauro Beita baten jaioni zinen. TikTok won't let me recharge, so I can't give you gifts. Aw, eskerrik asko, brother. No, do not even worry about it. Sobaquillo! Goazen, Subako, beste punto bat zuretzat, oso ondo, Zu azkarrena zara. Non dago? Hemen dago. Begira. Sobako. Sobako berezia zara. Su Sobako, you're the kind that huele muy bien. Kaisho Abner. Gothic Dreams says is that you, Sarah? Are you Gothic Dreams 1, 2, 3, 4, 5? Sobako. Guys, jarraitu nire anaia eta nire areba. Nola esaten da urte berri on maren. Urte berri on lagunak. Hey guys, benetan. Urte berri. Eskerrik asko etortzeagatik. Jotzen ari gara. Joko bat, nire joko Euskal Herriko herria argazki jarriko dut eta zuek asmatzen zarete zer herria nola deitzen da herria. I'm getting better. Seisko tondo urte berria!
Kaixo Igor, eskerik asko etortzeagatik lagun. Benetan. Zarautz, ezta? Zarautz. Oso herri polita da, magikoa da. Presaudete? We're gonna go longer today, guys. I'm going longer today. Ogeita herria. Gaur ogeita herria. Ikusiko dugu elkarrekin. Zergatik, denbora daukagu eta zergatik ez, huh? Guazen. Oh, I'm going crazy. I'm crazy, loco, nice. Loco, buruan. Plus, and this one is plus 5. Guazen, San Tomasen zurekin egon nintzen konstituzioa plazaz. Aha, Igor, hori da, zer moduz lagun. Zer moduz zure egun berria eta urte berria, zer moduz dena. Bai, ikusi dizut konstituzioko plazan. Eskerrik asko ni jarraitzeagatik Iuri Alberdi. Nongoa zara zu Iuri Alberdi. Eta zu Igor Donostiarra zara, ezta? Bueno, presa odete urrengo argazkiako. Guazen. Zein herria. Bai. Ok, presa odete guazen. Nola deitzen da herri hau. Herri hau. Where is it? No, thumb, heartbeat. Ez da zarautzekoa naiz. Zu zarautzekoa naiz. Oso ondo hau Yuri. Oh, zi sorte, ha? Ez da Zegama. Bueno. Kasten ari naiz. Pixka bat zaila da niretzat horregatik Euskal Herrian herri osoak bi izenak ditut. Ditu. Eta pixka bat zaila da. Baina bai, Oñati da. Oñati da. Galdera bat dut, Oñati Zegama da, ala ez. Berdina da, ala ez. O beste herria da. Horregatik, hau da Oñati. Herri hau Oñati da. Ez berdina da, ez da Zegama, ez da? Oso ondo. Oñati da. Ñuplip! Oso ondo! Oso ondo! Oso ondo esmatu duzu. Baina galdera batut. Jarraitu naute bai ala ez. Horregatik, jarraitu nazauzu behar duzu lehenengo eta gero punto bat zuretzat. Emateko dizut. Eta jarraitzen nauzu. Jarraitzen nauzu? Hori da. Eskerik asko. Ok. Eta lagunak, mesedez, zuzendu nire akatsak, mesedez? Akatsak asko egiten ditut. Jarraitzen nauzu? Ñuplip. Bibi soñando, eskerik asko ni jarraitzeagatik. Bueno, Juan. Ez dakit, Juan. He's like, I'm out of here. Bueno, ciao, Ñuplip. Ez dago. Hemen zaude, Ñuplip bai ala ez. Ok. Ez da punto, nobody gets a point, barkatu. Best horrengo herria. Orduan horrengo herria. Zuzenean. Eskerrik asko lagunak jarraitzeagatik. Pisces and Aries. Ez. Kaixo Yulen. Ok. Aha. Nola deitzen da herri hau? No, hemen. What am I doing? Nola deitzen da herri hau?
zaila ala erraza da. Nola deitzen da herri hau, lagunak? Ez dakit, idearik ez. Zaila da? Bai, zaila da, ez da? Baina Euskal Herrian dago. Ez da hola berria. Even Sobako ez daki. Bueno, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eskerrik asko tu sabraz. Jarraitu nazauzu mesedez. Nazauzu nire euskara laguntzen jarraitzeko. Oso jatorra zara hori esateagatik. Egunero betzen ari naiz. Pixkanaka. Abesti hauek Zigoitia izena du. Zigoitia izena du. Batzuetan nire argazkiak errazak dira eta beste batzuetan zailak dira. Zigoitia izena du. Nafarroan agian dago? Ez dakit. Baina. Okay. Urrengo herria. Okay, I found one. Aurkitu dut. Okay. Ez dakit, agian zaila da, agian erraza da. Egingo da. Baina izango da. Agian erraza izango da, baina agian ez. Prest zaudete? Urrengo argazkiako nola deitzen da herri hau. Okay, bestia. Come on, pixkanaka hori. Here we go. Let's do this. Nola deitzen da herri hau. Begira. Ez da oso zaila. Begira. Ez da oso zaila. Pista bat. Araban dago. Pentsatzen dut. There is Bai, Kaiez Igor, zuzenean zaude. El ciego da. Hau da, nola esaten da Guggenheimeko edifizio da, hotela da. Guggenheimeko diseinua da. Ez da museoa, Vignoble da. Viñedo da eta hotela da. Museo bat da ere bai, binoteka da, hori da. Eraikina, binoteka da. Baina Guggenheima diseinua da. Guggenheimaren diseinua da. Eta joan nahi dut egun batean. El ciego izena du. Eraikina, zer da eraikina? Eskerrik asko, Kaiez. Ni jarraitze egatek, punto batzuetzat. Yeah, thanks, guys. I learned this word last year, but it's hard to remember everything. Eraikina. Hogeita urteetan errazagoa izan zen dena gogoratu orain baino. Berrogeita lau urte ditut eta orain zailagoa da dena asmatzen. Baina lasai! Lasai!
Ez da ezer. Cesar. Igor. Kai ez Igor. Oso ondo, ha? Oso ondo, lagun. Kai ez Igor. Non dago nire beste pantalla. Kai ez Igor. Guazen, guys. Denbora daukagu. Nola izena du. How is this one called? El ciego. El ciego. Oso ondo. Ok. Sobako. Lau punto dauzkazu. Markel, punto bat. Calvo, punto bat. Kais Igor, punto bat. Baina denbora daukagu. Eta, kontuz, azkenen argazkia 5 punto balio ditu. Horregatik, denbora daukagu, ha? Ikusiko gara. Ikusiko dugu. Guazen, urrengo herria. No, we do that one already. Nola izena du, nola deitzen da herri hau. Skot, gomendatzen dizut entzutea abesti hau Euskaldun berriaren balada. Guazen. Eta bai, eman gomendatzeak Euskaldun berriaren balada. Oso ondo. Oskorri, oso ondo. Bedaia, hori da. Bueno, agian. Sobako, ez da bedaio. Ia. Ia, ez da bedaio. Bi letra cambiato behar duzu. Ez da bedaio. Ez da bedaia. Ez da bidaini. Ez da errandio. Baina, bedia hori da. Bedia da. Gorka txondo, bedia da. Bedia da. Barkatu. Sobako. Baina, gorka txondo zuzenean dago. Ke guai, abesti hau. Nire zurrendan dago. Nire zurrendera jarriko dut. Cool. Gorka txondo jarraitu nauzu, bai ala ez. Horregatik lehenengo jarraitu behar nauzu eta gero punto bat zuretzat. Eskerik asko gorka txondo. Eta eskerik asko zer gehiago. Puxabraz, ni jarraitzeagatik. Jarraitu nazazue lagunak eta partekatu nire live zure lagunak. Hemen gaude, estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz, eskerik asko nor izan da ni gomendatze. Pike! Oso ondo. Hau da nire historia. Ez dut ulertu egunukoan, horregatik jokatzen ari gara, baina gero entzuteko dut oneagoa, eta gero ziur. Badakizu zergatik Euskaltegian argazki daukagu paredean, errenean, paredean, oskorriren argazkiak daukagu en la pared de nuestra clase. Gorka txondo. Nola izan dago. Bedia.
Paretean, paretan, oso ondo. Ok, euskaltegian, nire klasean, oskorriren argazkiak daukagu paretean. Konas, atención. Arreta gehiagoz. Arreta gehiagoz. Con más atención. Gero entzuteko dut arreta gehiagoz. Horrela? Eider? Oso abesti polita da. Gero entzuteko dut arreta gehiagoz. Ditugu. Dauzkagu ditugu. Entzungo. Yes, of course, futuro da. Ok, berriro. Mila esker gomendatziagatik. Ez dut ikusten orain horregatik jokatzen ari gara, baina gero entzungo dut arreta gehiagoz. Horrela? Gero entzungo dut arreta gehiagoz. Yeah, guys, that's what's up. Oskorriren argazkiak ditugu euskaltegiko klase paretetan. Yeah, this is some good stuff, guys. This is some good language. I'm getting that goody tonight. I'm getting that tasty language tonight. The good tasty language. Asaliakonak. I'm gonna do this. Check this out. Let's do one of these back. Asaliak. Egon zara Tolosako inauterietan? Non dago? Noiz dago? Euskaltegiko paretetan gero entzungo dut arreta gehiagoz. Oh, yeah, guys, yeah. Mia, este, benetan. Noiz dira. Otsaiak, hogeita zazpitik martxoak 3 arte. Ok, joango naiz. Zergatik zu tolos goazara? Sobako? Zu tolos goazara? Tolosako azara? Ok. Nahi badazu, Tolosako inauterietan jongo naiz. Tolosako inauteriak fama handia daukate. Bai. Otsaiak ama zazpitik martxoak 3 arte da. Prest nago. Urte honetan, bai. Hongo naiz. Apunto dut. Benetan, punto dut. Tolosako. Eta bideo bat, Kaixo Skoten bideo bat egingo dut. Who's coming, guys? Who's going with me? Tolosa. Go. Inauteriak. 27th Feb. 3rd of March. Hori da. YouTubeen bideoak daude inauteriei buruzkoak ikusi. Ados. Pertsona asko joaten dira. Baina nirekin esan behar nahi dut. Nor joango da nirekin Tolosako inauteriara urte honetan.
horregatik, badakizu zergatik, bideo bat egin nahi dut, cabezudos, aprendiendo a hacer los cabezudos, no, los giganteak. Baina, mozorratuta joan behar zara. Mozorrotuta. Zer da mozorrotuta? Zer da mozorrotuta? Ez dut ulertu. Disfraz, baserritar jantzian? Nola? Disfraz, no, ferias, ay. De lo que sea es edo zer gauza, carnavales, eso, edo zer gauza. Baina normalki jende joan da zure kuadriarekin, ez da? Eta nik ez dut kuadriarik. Baina ni ez dut kuadriarik. Ez dut kuadriarik. Ez da zen. Tabernaren giro polita egoten da. Dress up. Idea ona da. Ez dago giganterik Tolosa inauteriatan, ez da? Inauterien. Giganterik dago. Tabernaren giro polita egoten da, bai. Jende asko imaginatzen dut, dago. Jende asko dago imaginatzen dut. Erraldoiak, gigantes. Eta euskera praktikatu dezakezu, noski. Idea ona, Iuri. Zu joango zara? Tolosako, this is the hardest word for me, you guys. Inauteria. No. Inauteriak. I just have to memorize it. Inauteriara. Tolosak badauka erraldoien eta kabezuduen konpartsa. Gauza ondo. Bai. Inauteria. Oh, sí. Inauterietara. That's a hard word, guys. Say that 3 times fast. Inauterietara. Inauterietara. Buru handi daukat. Benetan. Inauterietara. Paciencia, mesedes. Inauterietara. Tolosoko inauterietara joan nahi dut. Horrela, bai ala ez. Eskerik asko. Jarri beste momentu batean Tolosako inauteriak Googleen eta ikusi. Orain, zergatik ez? Jokatu nahi duzue, edo Tolosako inauteriak ikusi nahi duzue pixka bat. Jokatu. Bueno, hemen dago. Gero ikusiko dut. Benetan, eskerik asko. Goazen. Segiten ari gara gure. Begira. Amaika
galdera falten dut, baina denbora daukagu, ditugu. Prest zaudete hurrengo argazkiako? Nola deitzen da... Nola deitzen da herri hau? Nola deitzen da herri hau? Pixka bat zaiak dira gaur. Jarri YouTubeen Donostiko San Andresak eo bestela Baioniako Gabonetako argisek. Ok. Egiteko dut. Prometzen dut. Hori da! Olesti da! Oso ondo! Hombre, gorkatxondo! Oso ondo gorkatxondo! Begira! Jolasten ari da gorkatxondo! Etorri da! Oops, don't look at that, guys. Don't cheat. Give you all my answers. Wrong one. Non dago. Aulesti izena du. Oso ondo, bro. Aulesti. Gorkatxondo! Bi, enseguida. Gorkatxondo. Aulesti. Azpite ez da, gorki nola dakik, au. Nire amona angoa data. Benetan. Horregatik oso ondo ezagutzen duzu herri hau, ezta? Aulesti. Oso ondo. Kaixo azkar, eskerik asko etortziagaztik. Iarra da, bai. Ok, presadoete hurrengo argazkiako. Nola izena du. A ber, non dago. Pixka bat zaila da. Zerbait errazagoa nahi dut. Nola izena du irri hau. Plaza Alboka kaleko argazkixe. Hori da, oso ondo unas. Badakizu. Hori da, Sobako. Nire aldean, Sobako lehena izan da. Zure aldean Nort lehenengoa da. Regatik ni Sobako ikusi dut lehenengoa. Lehen. Erraza da, ezta? Argazki hortako hiri hori Donostia da. Ointxe jarrite dekazuna. Ez da Gernika, barkatu. Hori da. Hemen bizi naiz. Oso ondo naia. Oso esaldi polita da. A ber. Argazki hortako hiri hori Donosti da. Ointxe jarrite dakezuna. Cool. Bai, Sobako lehenengoa da, bai. Sobako lehenengoa, bai. Oso ondo Sobako. Sobako prest dago. Okay, so guys, Sobako. Donostia. Eskerik asko ni jarraitzeagatik ekaitz. Jarraitu nazazuen mesedes lagunak, nire euskera laguntzen jarraitzeko. Urte honetan nire helburua da egunero direktua bat egitera. Eta ikusiko dugu, badakit egunero zaila da, baina nire helburua da mintza praktika, jokoak egitea, eta txateago emintza praktika zuenekin ere bai. Horregatik, norbait nahi du join my live nire direktuan hitz egitera, ni prest nago. Naia, eskerik asko ni jarraitzeagatik. Eta, barkatu, akats asko egiten ditut euskeraz, baina ez da zer. Praktikatzen ari naiz, hobetzen ari naiz, ikasten ari naiz, eta pixkanaka hobetzen ari naiz. Baina, mesedez,
pazientzia nirekin behar duzu. Zuk segi olaxe oskeri ikasten oso ondo itezula. Eskerik asko nahi. Mia esker. Benetan, zure bueno, eskerik asko zure laguntzeagatik anemoengatik. Benetan. Eta eskerik asko etortzeagatik ini jarraitzeagatik asko laguntzen dit. Urrengo herria mesedezka. Batzuetan errazak dira eta batzuetan zaiak dira. Nola deitzen da herri hau? Badakizue? Okay. I have this on repeat. Why? I want a different song. Put the whole thing on. Give me on like wild. No, give me a different one. Come on. Mix it up, homie. Ez da zaila. Ez da Idiazabal. Oso ondo, begira! Begira, Gorka txondo, etortzen da. Albiztur da, hori ondo, Oso ondo! Gorka txondo, zua azkarra zara. Sobako barkatu baina, kompetizioa daukazu. Albiztur da, oso ondo, Gorka. Don't look at that, guys. Keep forgetting to take off the screen. Cheats! Did you cheat? Gorka? No, you don't cheat. I know you don't. Let's see if this works. Oh, yeah. I'm getting better at this. Badakizu, hobetzen ari naiz jokoarekin. Joan den aldiz zaila izan da niretzat, baina orain preparatu duta, jokoentzat. Dena preparatu duta. Merezi du, Bai ala ez, zer uste duzu? Aulesti. No. Zein herria izan da? Zein herria izan da? Albiztur. Gorka. Albiztur, hori da. Albiztur. Ok, prest zaudete, urrengo argazkiako. Urrengo herriako argazkiako. Prest zaudete? This one's kind of random. Goazen. Nola deitzen da besti herri hau. That's all you're getting. I'm moving it around too so you can't take a screenshot and cheat. Ez da elegi. Bai, abaltxosketa da, Sobako. Oso ondo, Kulons, barkatu. Ia, Kulons, ia, Gorka. Ia, baina Sobako lehenengoa izan da. Azkarragoa da. Abaltxosketa da, hori da. Oso ondo. Abaltzizketa, baina, bai. Abaltzizketa. Gezurra letra bat, baina ez da ezer. Abaltzizketa da, hori da. Kulons, eskerrik asko jokatziegatik gurekin, hori nun da.
iparraldean dago? Iparraldean dago? No, Nafarroan dago? Nondo abaltzizketa. Abaltzizketa. Bat hemen dago. Eta, bueno, nonda, Gipuzkoan dago? Bai, Gipuzkoan dago. Parke Natural Aralar. Txindoki mendiaren azpian. Begira. Polita da. Oso polita da. Oso herri polita da. Begira. Wow. Mendebaldean dago. Let me move these over so you guys can see these better. Begira. Enaeko txikia bai. Legorretatik. Gabon, Iker! Zer moduz? Anaia, begira. Hemen gaude, jokatzen ari gara. Eta baina gaur joko luzeagoa da. Oso ondo. Oso herri polita da, ezta? Albatzizketako. Oso ondo, Nor izan da? Sobako? Bai, Sobako izan da, ezta? Guazen. Good job, dude. Sobako. Your Sobakos are smelling good tonight. What the? Oso ondo, hombre. Benetan. Ups. Guazen. Presaudete horrengo argazkiako? Benetan? Eskerrik asko inorkani jarraitzeagatik. Lagunak, jarraitu nazazue mesedez nire euskera ikasten laguntzeka norka bezala. Norka txapalduna da. Okay, this is good, you guys. Okay. Zazpi galdera faltan ditu. Baina azken galdera 5 punto balio du. Horregatik denbora daukazu. Denbora dituzu. Oh my gosh. Arraitz, zer moduz, aspaldiko. Zer moduz benetan. Begira, hemen gaude, jokatzen ari gara. Presaude, jokatzera gurekin. Tolosakoek tolosaben. I get it. I see what you did there. Alright, memeo, ezagutzen duzu? Begira, alright, Gorka txondo, oso ondo jokatzen ari da. Zenbat puntu daukazu, Gorka? 1, 2, 3. 3 puntu dauka. Eta Sobako 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, you guys. Es que soy la hostia. Noski. Guazen, but don't get daukas duzu buru handia. Kontuz, Guazen. Okay. All right. Guazen, urrengo argazkia. That whistle, man.
Saxophone. Okay, sorry guys, this is my brain. I can't handle it. When it does that, c'est plus fort que moi. Prestaudete, nola deitzen da herri hau. Ez da altzo. Ez da leitza. Eskerik asko etortziagatik la. Ez da Eibar. Ez da Aduna. Ez da Xoraluze, ez da Asteazu. Tolosakoak tolo saben? Bai ala ez da Biabona. Gorka Txondo! Zuzenean dago berriro, aia da! Hori da! Aia izena du herri honek. Begira. Aia. Aia! Let's get this up in here. Aia herria. Aia da. That's a pretty city. You guys got some pretty villages in this place. Agira. Badakizue? Euskal Herri oso herri polita da. Benetan. Mendiak daukazue. Itxasoa daukazue. Hiriak daukazue. Dena daukazue hemen Euskal Herrian. Sorte daukazue, benetan. Aupa Euskadi, benetan, you guys. Voy a decir algo en castellano. Con muchas bendiciones y privilegio admito que he viajado mucho en mi vida. Y he conocido muchos países, ciudades, regiones, gente. Pero voy a decir una cosa. Euskal Herria es una parte del mundo muy bello. Muy bella, muy hermosa. Tiene montañas, tiene océano, tiene ciudades, tiene cultura, tiene comida. Es que es una región muy pequeña, pero lo tiene todo. Así que, zorionak. Euskal Herrian denetarik daukagu, baina gauza zatarrak ere bai. Noski. Zer bezala hasi. Adibidez zer. Explikatu nauzu. Mesedez. Mientras tanto, Scott, zer gustatzen zaizu gehiago eta non bizi zara hobeto? Gadizen ala Donostien? Voy a decir una cosa. Ezin dena polita izan, ez. Gadiz oso hiri polita da ere bai. Eta begira, Tolosa bezala inauretiak dauka. Inauretiak. Gadiz inauretia oso garrantzitsua da ere bai. Baina inauteriak, bai. Inauteriak dauka. Inauteriak ere dauka Tolosa bezala. Baina badakizu eta bi kulturak completamente desberdinak dira. Euskal Herria eta Kaiz. I mean, nire ustez, hau da el spectrum. Right? Here's like el círculo, ¿no?
Aquí está el círculo. ¿Ves? Y begira. Aquí está Euskal Herria. Y completamente el otro lado del espectro está Cádiz. Está como si el mundo fuera así. Puede ser Cádiz o Euskal Herria. Que ahí la gente es como siempre de pachanga en su cabeza. Siempre están bromeando, pensando en chistes. Su forma de hablar es como que el chiste está en su forma de hablar. Son muy alegres, son muy así, ¿no? Hablan con todo el mundo en la calle. Es muy fácil hablar con la gente porque todo el mundo está dispuesto a hablar. Y de comida tienen pescadito frito y eso, ¿no? Tienen sus especialidades. Y el vino, claro, de Cádiz. El vino es una cosa que es hors du monde. Mundu kanpora ere bai. Eta hemen, Euskal Herrian, begira. No vamos a decir que en su idioma tenéis chistes, no es como Cádiz, ¿no? Pero tenéis su propio idioma, tenéis su propia comida, cultura, son completamente diferentes y para mí los dos son maravillosos. Para mí los dos son completamente maravillosos. Pero en este momento de mi vida, Euskal Herria nahiago dut, uste dut. Eta oso pozik nago hemen nagoe to be here, esatea, no, egotea, hemen egotea. Eta bai, oraintxe nire bizitzan oso gustatzen zaite Euskal Herrian, oso posten naiz. Bai, bueno, urrengo argazkia nahi duzue? Non dago. Ok. Gorka, no? Gorka esan du, Arderaz azentu neutroa daukazu. You have a neutral accent in Spanish. Bai, ez dakit. Pixka bat Mexiki ere bai. Eta Ameriki. Kaixo Gasteizti, kaixo Jerai Perez, eskerik asko etortzeagatik. Oso gustuko dut edo asko gustatzen zait. Bai. Oso gustuko dut edo asko gustatzen zait. Asko gustatzen zait. Kaixo Eneritz, Gabon. Eskerik asko etortzeagatik. Non dago. Gorka, oso ondo, Gorka Cachondo. Nola izena du? Aian, ezta? Faltan gutxi, Falta gutxi. 6 herriak faltan dira. Karrantza Arana ezagutzen duzu? Ez, non dagoen Karrantza? Karrantza Arana. Ok, prest zaudete hurrengo argazkiako? Hemen dago. Do this one. Ok. Agian erraza da, agian zaila da. Baina desberdina da. Begira, nola deitzen da herri hau. Non dagoen. Nork badaki. Kaixo Jose Miel, eskerik asko etortzeagatik. Hemen gaude jokatzen ari gara. Euskal Herriko argazkiak jarri ditut eta zuek asmatzen ari zarete. Zierbena bai. Abanto Zierbena da. Gorka berriro. Zuzenean dago. Gorka, oso ondo, Azkarra zara.
oso ondo jokatzen ari gara gaur gauean. Abanto Zierbena izena du, hau da ayuntamiento. Abanto Zierbenako ayuntamiento pentsatzen dut, edo Gallarda. Bueno, Abanto Zierbena da. Abanto udaletxea da. Bai, udaletxea, noski. I know that. Gorka! Hombre! Abanto. Zierbena. Begira. Hemen zaude. Ok, punto. Zenbat punto daukazu, Gorka? Bat, bi, iru, lau, bost. Bost punto daukazu, eta sobako sei. Zaila da, Kontu, Jose Miel? Batzuetan zaiak dira eta batzuetan errazak dira. Ikusiko duzu. Bueno, urrengo argazkia. Presaudete, urrengo argazkiako gutxi falta. Ok, goazen. Nola deitzen da abesti hau? Eskerrik asko saioa. Ni laikeagatik, hasi nik da ez. Ta gainera sekulako tryhard batzuk daude txatean. Eskerrik asko ni jarraitzeagatik saioa. Ez da alkiza, ez da errezil. Gorka! Hombre! Aizarna zabalda. Oso, hombre, dude. Zenbat denbora erabiltzen duzu Google Mapen. Google Mapa, horregatik zu txapalduna zara. You've cracked my code, bro. Bihar? Mezkla bat, bai. Gorka Google Mapseko langilea da. Ez, baina dena azten ari da A-rekin. Horregatik bihar letrak desberdinak jarrituko ditut. Horregatik Google Buscador. Asko gustatzen zaite eusko geografia. Oso ondo. Bueno, begira. Oh, don't look at that. I gotta stop doing that too. Show you guys my answers. Oso ondo. Sobako seguro. Google Buscador. Bai, baina ez da ezer, Ez da ezer. Guazen. Nola izena du berriro? Aizarna Zabal. Aizarna Zabal. Bai, baina zuen ere bai Google Buscador erabiltzen lehal duzue, nahi badazue. Nothing I can do to stop you guys. Whoever's the fastest is the fastest. Así que... Ok, zenbat falten ditut. Bost? Bai. Bost falten ditut. Apa Jose Miel. You guys, we got a famous person here with us. Famatua da, Jose Miel. Gurekin. Guazen Jose Miel. Ok. Zer gehiago... Aha, presaudete urrengo argazkiko oso erraza da. Así que, get ready. Pandemiatik ezagutzen dut. Bai, polita da. Hombre, begira. Ok, presaudete nola izena du abesti hau.
erraza da. Iker, oso ondo, Iker, getaria da. Bai, getaria da. Hori da, Ike, kaitz. Barkatu, Gorka, baina aldiz honetan, how do you say this time? Baina ez zen aletrez hasten. Bai. Aha, razua daukazu. Barkatu. I didn't know you gave me money, buddy. Oraingoan, esta vez, baina. Oraingoan, Iker azkarragoa izan da. Ez da mundaka, getaria da. Ni momentu batean nijoa, gero etorriko naiz. Okay. But you gotta play to win, you gotta be here to win, Sobako. Geratu behar duzu para ganar, kontu edo herria. Nor. Oso ondo. Ondago, mire. Iker on the board. Iker is on the board. It's the winner, Iker. Kontuz, Gorka, kontuz Ikerrekin, Benetan. Beti gana. Gitaria. Orain du gure aukera Sobako bat hori da. Benetan. Orain zure aukera da. Orain da zure aukera Sobako baduala. Okay. Let's go, guys. Let's do this. Erraza da. Beste bat oso erraza da. Presaudete, nola izena du, nola deitzen da abesti herri hau. Oh, pasaya. Hondarribia da. Oso ondo. Nire aldean Iker lehenengoa izan da. Zure aldean nork lehenengoa izan da. Iker ikusten dut. Nor izan da. Baita ere, Iker, Gorka kontuz, esan dizut. Gorka esan du Jose Miel. Okay. Nire aldean ni. Pike zu, Come on, guys. Please, tell me. Harry Kerry, bye. Jose Miel ere, bye. Bai, benetan? Begira, zaila da. Horregatik batzuetan zuek ikusi duzue. Bye, nire aldean ni, nire Iker. Okay. Oh, don't look at that. Bihar desperdinia izango da. Iker. You guys, you saw my list. La Guardian Nago, La Guardian BC Nice. Yes, Donostian BC Nice. Okay, prestaudete. Nola deitzen da. Let me get this good.
I gotta make sure this is good. Nola deitzen da herri hau? Prest zaudete? Nola deitzen da besti hau? Ez da La Guardia. Bai Pamplona baina euskeraz. Hori da, Jose Miel Iruñea da. Lagunak, euskeraz bizi nahi dut. Barkatu, baina euskeraz izena behar dut. Horregatik, nire aldean Jose Miel lehenengo izan da. Barkatu, Iker. Hau den nire jokoa, Barkatu. You know the rules, buddy. You know the rules. Hide that. Jose Miel Iruñea. Hori da. Oso ondo. Okay. Prest zaudete, hurrengo argazkiako. Nola deitzen da herri hau? Oh my gosh, I gotta hide these letters. Because I ran out of pictures, so now I'm gonna like having to improvise here. This is a cool song. Okay. Hemen dago. Okay. Prest zaudete? Nola deitzen da herri hau? Erraza da, come on guys. Hori da! R, Susara, nor, your name, R, al revés, R al revés. Zein da nor zara? Irunda, hori da. Da nirea bizi naiz hor, ere horregatik badakizu. Baina barkatu. Nire aldean Jose Miel lehenengoa izan da. Zure aldean nor izan lehenengoa izan da. Jose Miel, bai? Jose Miel, kontuz, ha? Zenbat da puntuak daukazu? Bueno, 2 puntu. Baina, kontuz, ha? Okay, guys. Azken galdera. Baina, oraingo 2 puntu balio du. 5 puntu, barkatu. 5 puntu balio du. Horregatik, anybody's game. This is anybody's game. Norbait ganar aldu. Okay. Baina, let me think about this one. Bye. Prest zaudete? Oh, I know which one. Okay. Nola deitzen da. I'm trying to hide the thing. Nola deitzen da herri hau. Azkenean, prest zaudete, benetan? Azkenean da. Goazen.
Ez da Sumaya. Se corta, que se corta. Ez da Alex Sanchez Arevalo. Tigre eta Krung. Ez da Lekeichio. Alex, jarraitu nauzu? Ez da Orrio, ez da Astiagane, ez da Arevalo, ez da Lekeitio, ez da Orrio. Bermeo da, bai. Bermeo da. Oso ondo. Bermeo da. Bermeo. Boom. Bermeo da. Eta lehenengoa Alex Sanchez Arevalo izan da. Baina Alex, jarraitu nauzu bai ala ez? Zu jarraitu, bai, Alex asmatu du, baina Alex, jarraitu nauzu bai ala ez? Oso ondo! Bueno, 5 punto daukazu, Alex. Oso ondo! Non dago. Let's see. Puntuak. Alex. Sanchez. Arevalo. Bermeo. Ok, 2 punto daukazu. Jose Miel. Ok, Alex, oso ondo, Oso ondo. 2 punto daukazu. Jose Miel, B punto. Oso ondo, Laguna. Oso ondo. Yes, sir. Norbaite Karrantza ezagutzen duzu? Oraindik ez. Bai, bihar argazki bat jarritu du Karrantzeko. Argazki jarritu du bihar ekaitz. Iker, B punto. Oso ondo. Zorionak. Gorka. Let's see. Okay, that's not working. Iru. Lau. Bost. 6. Hombre, 6 punto. Sobako. Bat. B. Iru. Lau. Bost. 6. Punto ere bai. Eta gero, Kaiez, punto bat. Markel, punto bat. Calvo, punto bat. Hombre, Sobako irabazle. Eta gertatzendo 6 punto ditu ere bai. Sobako. Hemen zaude Sobako bai ala ez. I'm counting that right? Sobako, zenbat punto dako? 1, 2, 4, 5, 6. Bai, eskerik asko. Baino trampa inda. Sobako hemen dago, oso ondo. Eta Gorka, zenbat punto? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Lagunak. Nola esena du sudden death. We gotta do a tiebreaker, guys. Our first ever tiebreaker. Tiebreaker, guys. Nola esaten du ila la bici, hori da, I love it. Sobako, prest zaude? Ila la bici, I love it. Live or die. Die or live. Zertarako. Horregatik zu, 6 punto daukazu, eta Gorka Txondo 6 punto dauka ere bai. Biak 6 punto daukazue. Gorka Txondo non dago? Hemen dago Gorka Txondo bai ala ez. Did Gorka Txondo Juan Gorka Txondo Juan bai ala ez? Ez dakit. Hemen dago. Ok, Gorka eta Sobako. Il a la bici.
Boscato egin dugu zeinak irabazi. Bai, hori da. Prest zaudete? Esan prest nago. Gorka eta Sobako, esan prest. Okay, Gorka prest dago. Zuere bai, Sobako, prest zaude? Bai ala ez. Hombre, goazen. Okay, okay. Goazen, guys, goazen. Bost. Lau. Iru. Bi. Bat. Asmatu. Oh crap. Nola izena du. Nola deitzen da. Nola deitzen da, guys. Ez da elegi. Goazen. Ez da elegi. Ez da San Juan. Bueno. San Juan ¿qué? Goazen. Looks like you guys can't cheat this time, huh? Doni Bani ser. Doni Bani ser. San Juan ser. San Juan pie ser. Pie? By pie, baby. Pie que? Come on, guys. Orida. Garasi. Bye, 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 bye. Iker, ados nago. Beidatu canto. Pie de puerto. Euskaraz. Euskaraz. San Juan pie de puerto. Oye, oh, hombre. Euskaraz nahi dut, huh? Hombre. You guys botched that one. Okay. Bye, Doni Bani Garasi. Orida. He's like, pie de puerto. San Juan, pie de puerto. San Juan, pie de puerto. Doni Bani, pie de puerto. Doni Bani, San Juan Garasi. San Juan Garasi. Tres idiomas dauka. Iru hizkuntza dauka. Si miras en Google sale San Juan de pie. Orida, por eso ha buscado en Google Lens. Ajá, Iker. Figuera. Contus, Contus. We might be on to you. Gorka. Okay, botatzen ari gara. Nor horrek ez du balio. Ez du bialo, bestea. Ez da polita, fea izan da. Pixka bat fea izan da. Baina, I think we might have uncovered how these guys were getting so many right. Yo creo que descubrimos cómo estaban ganando tan fácil, ¿no? Beste bat egin beharko ez du ez batak ez besteak. Bai, besteak behar du. Guazen, berriro. Okay, berriro. Pentsatzen ari naiz. Bai.
Ok, erraza da. Hau da, erraza izango da. Baina etorkizunean nire propias argazkiak voy a usar. Porque si estáis googleando, ez du balio. No, bestea nahi dut. Pentsatzen ari naiz. A ver, si voy a buscar en Lens, ¿pa qué agobiarme? Ay, bye. Tienes razón. Baina ez da ezer. Aún si lo haces en Google, me da igual. Estamos jugando un juego. Pentsatzen ari naiz. Bye. Idea una daukat. Okay, let's do this one. Okay. Presaudete. Yeah, this is a good one. Okay, Bost. Yes. Sobako. Bueno. Sobako eta Gorka artean dago. Esan pres nago mesedez Sobako. Eta esan pres mesedez Gorka. Biak. Presaudete bai ala ez. Bai, osondo. Eta Gorka, guazen. Bost, lau, iru, bat, bi, asmatu. Ez da Gasteiz. Ez da Lezaka. Opa! Gorka! Hombre, oso ondo, Gorka hoi hartzun da, oso ondo. Gorka txapelduna da, bai. Barkatu Sobako, ia. Baina Gorka gure txapelduna da gaur. Begira. Oso ondo, Gorka. Irabazle azara. Aste ezkenean. Aste ezkenean gaude, ezta? Bai. Gorka. Gorka champona. Gorka zer? Cachondo. Hombre, baina oso ondo. Okay, how do I give points? Badakizu nola? I'm trying to give points myself to you guys, coins. Champona nahi dut. Hori da. Come on. Gorka, Sobako entzat. Aplauso bat, mesedez. Sobako entzat. Benetan, Benetan, Sobako. Ia, baina bihar. Ziur. Txapalduna izango zara. Baina gaur, Gorka izan da. Oso ondo egin Sobako. Non dago. A ver. Can I give you some coins? I'm learning, you guys. Ikasten ari naiz nola funtzionatzen da TikTok Studio Live. Baina ez dakit nola. Zer norbaita badakizu nola oparia ematen? Giftko. Ez dakit. Hemen? Record, interesting. Bihar irakurriko dut nola opari eman aldut. Norbaitek badaki nola eman oparia, hori da azkerik asko ide. Nere lehen herria askoitia, baino nere herria hoi hartzuna da. Oso, no? Nik badakit. Nola, eneritz.
nola eman oparia. Nola eman oparia aldut. I want to give some champonak to Gorka. Gorkari champonak eman nahi ditut. Baina ez dakit nola. I know how to give them to like a live person, baina to my you guys, I'm gonna give you guys an award. Baina ala ez, etorri bihar zure zuzenera igota. Ez dakit. Bueno, barkatu, nik badaki nik ere ez. Direkton ez dakit ematia daun, bai. Baina nola eman aldut normalian. Ez direktuan. Ez direktuan. Badakizu, Sobako? Badakizu nola opari eman normalki, Sobako bai? Zukin direktua egiten. Bai, laniri, baina ni ala zurei ez dakit nola. Tú me puedes dar, porque soy el host, es mi indirecto, pero no sé, es dakit darte champonak to you guys, a vosotros. Ez dakit nola. Baina irakurriko dut. Eta bihar etorri mesedez. Gabon muki. Eskerrik asko etortzeagatik. Bihar urte berri on lagunak benetan urte berri on. Le invitas a él al directo para que se una para hacer directo contigo. Idea ona. Gorka, te voy a invitar. Gonbidatiko da. Bihar etorriko naiz. Bueno, si no... vale. Maybe he's a young guy. Es de aquí. Tengo menos de 500 seguidores. Bye. Y no puedes. Parcato, Aún si te invito. Ok. Bueno. Lasai, ez da ezer. Si se puede. Saiatzen nahi duzu, baina no podrías poner la cámara. Bueno, saiatzen nahi duzu, Gorka, bai ala ez. Lasai, ez da ezer, baina nahi baduzu, ok. Goazen, hemen dago. Multi-guest. Sobako. Solamente los team members dice. La gente que me ha dado champonas. A ver. And Berriro. Allow requests from followers only. Bye. Guasen. Es. Barkatu laguna zehatuko gea. No. Solamente me está dejando invitar a gente que me ha dado champonak. José Miel, Sobako y mi hermano. Bueno. Bueno. MNS. Está aquí. Let me try this multi-guest. Zer da? Ez. Barkatu, baina bihar ikusiko du eta saiatuko bihar noski
Barkatu, ha? Pixkanaka, pixkanaka. Bueno, lagunak eman euro bat eskutan etokito. Hori da. Bueno, lagunak, eskerik asko, ondo pasatu dut bihar beste joko preparatuko dut eta ikusiko nire urte honetan nire helburua da asko zuzeneak egitera. Eta ea noiz egoten garen. Non? Bihar nahi baduzu. Ni prest nago, Josemel. Denbora daukazu bihar? Eta bai, Tolosako bideoak ikusiko dut. Oraintxe. Hombre, hori da. Bai, zure telefona daukat. Ok, oso ondo. Eta bai, eskerik asko gomendatziegatik. Tolosako inauteritakoak. Eskerik asko etortziagatik, nire mintza praktikara. Ondo pasatu dugu, ez da? Urte berrion, eta ondo loin, Gabon, ikusiko gara bihar. Eta bai, que duerman con los angelitos, eskerik asko. Eta bai, eskerik asko lagunak. Agur! Agur. Gabon, Eider, Gabon, agur. Gabon, Josemel, agur.